Eraikinari ere, kasu honetan, Nafar gobernuarena den eraikin horri. Zoritxarrez, nik uste gauzak ez dira beti behar bezala egin, batzutan prezipitazioa egonda, beste batzutan unilateralitatea egonda, eta hori dela eta ba, plantatu gara arazo baten aurrean, eta arazoa funtsean da sartu garela bukle moduko batetan, nun gauzak ziklikoki errepikatzen diren, okupazio eta desokupazioak, baina irtenbide batetara iritsi gabe, eta guztion kaltetan, ez? Ni batez ere badakit Euskal Herria Bildutik egin izan dela saiakera sendo bat, eta gaira hiru hilabetez aritu ziren ikuste elkarrizketa ireki, franko, sintzero batetan, azkenean, azken momentuan, etzen adostasun batetara izan, gutxigatik esango nukenik, eta pena da, momentu horretan kortozirkuitatu egin zirela elkarrizketa horiek. Okupazioa berez ez delako helburua, ez? Hortan baizik eta beti esaten dugu okupazioaren bitartez beste zerbait lortu nahi dugula. Eta hortan eta ezkerreko militante bezala eta ikuspuntu batetik nik pentsatzen dut okupazioa behar bada ilegala izan arren moralki bidezkoa dela. Ez? Hori defendatu behar dugu ahalik eta lasterren. Gero egia da ere ikusten duzunean badagoela instituzio bat espresuki prest agertzen dena ba hori ez, ba tartekatzeko eta baliabideak emateko, orduan ez dakit noraino okupazioa beharrezkoa ote zen. Nik azken momentura arte, benetan esaten dizut, uste nuen azken momentuan bazen ere atzera joko zutela eta onartuko zituztela. Baina etzen, hori gertatu, eta ondorioz eta afera konkretu batetik adostasun zabala lortu eta gero, 20 ez adostasun puntuak bideratzeko 20 puntu luzatu eta gero bakar batengatik atzera jo zuten, ez? Atzera jo zuten eta bertan bera gelditu ziren auzoetatik sortutako proiektu pilo bat. Baina baita ere jarritzen dut pentsatzen Aranzadi beharrezkoa dela eta batez ere Aranzadiren atzean dagoen sektore ideologiko zabal hori ere oso beharrezkoa dela. Pentsatzen jarraitzen dut pentsatzen aldaketa dela lau zutabeen artean altxatzen den zerbait eta lau hanka horiek beharrezkoak ere izango dira maiatza honetan. Eta beraz, iritsiko da momentua, nun haserrealdi guztiak alde batera utzita, hasi beharko dugu, eraikitzen ja hurrengo legealdiko aldaketa. Nik 2019ko hauteskundeak horrela perzibitzen ditut, plebiszito baten moduan. Alde batetan dago erregimena, ez, nodoko Iruña, eta beste aldean, beste izkinean, kuadriloteroaren beste izkinean, dago, ba hori ez, aurrera pausu sozialen Iruña. Eta aurrera pausuak esaten dudanean, esan nahi dut, memoria historikoan, etxe bizitzan, arlo sozialean, berdintasunean, eta bar.